duela. Kim Jong-un mariskal handiak esan dau, eskerrik asko guztiagatik, eraso matxistarik ez, eta gora Arrasateko karnabalak! Nuestra nación, yin, osudu, ahori nixuri buen, buruzagin maiteak esan dozku, gaurtik aurrera, berak hartu dauela boterea Arrasateko instituzio guztietan, herriak hala eskatzen dauelako. Gora Kim Jong-un mariskal handia! Gora Arrasate! Gogoratu, datorre urtie, otsaila 13 bielaratu zegunea. Guztito!